hasieran izan zen ezin ulertu ura zertzan. Izan ere, etzan ohiko kulturetxe bat, etzan arte galeria bat, etzan auditorium bat, ezta ere antzoki bat, baina hori danetatik zerbait bazeuken, ezta? Eta gaina ura zen artista batzuk abie, han eskultura egiten zuten, pintura, bideoak, eta gainera antolatzen zituzten olako ekintza batzuk oso ausartak, berritzaileek, disiplina ezberdinetako artistak batuz, eta orduan hori esan dudana ezin ulertu ondo, ezta? Pago arte izan daiteke pago, izan daiteke arte. Edo bizu eitzen arteko elkarte. Garai haietan, Imanolek eta Mikelek eta hirurok erabaki genuen industrialde batea etortzea gure lanbideak aurrera emateko. Esango genuke, gure lanetatik aparte, kanpora begira ekintza batzuk antolatzen ditugula. Hortarako areto bat daukagu, berezia, eta areto hortara ekartzen ditugu euskal kulturarekin eta batik sormenarekin zerikusia duten pertsona edo ekintzak, ez? Eta pensatuko genuen, agian gauza batzuk egitea bat zaudela giro berezi bat emateko industrialde alde honi. Eta horregatik hasi ginen horrelako gauzakin. Pago arte, izan daiteke aza, edo izan daiteke kalabaza. Baina izan daiteke halaber, gure artisten plaza. Eta gure kultur kezken arnasa. Alde batetik gure proiektua, Pago Arteren proiektua, gu sortzaileok, gu hiruroke sortu genuen, o pentsatu genuen hori laboratorio experimental bezala jo genuen, o pentsatu genuen izan zitekeela, eta orduan horrek eman zigun baliabide bat beste askorekin tratatzeko eta askorekin harremanetan sartzeko. Eta iragarki esku programa eta guzti horiek euskara hutsean egiten dira, ez da? Orduan euskararekin oso lotua dago Pago Arteren proiektu hau. Nik uste niretzat oso aberatsa izan du da, gero gazteekin izan du dugun harremana. Gu hiruro bakarrikan aurrera emateko ez ginen gai izango, ez bagenuen izan gazte horien laguntza. Pentsatzea, gaur egun agian etzala posible izango horrelako laboratorio bat montatzea. Ez bakarrik agian ez duelako zentzurik, o badun zentzurik, hori ez dakit. Baizik eta traba administratiboak eta diru laguntzen murrizketak gehoz eta gehiagora jundialako, ezta? Eta, orduan etzan posiblea ginen izango gaur egunean Pago Arte bidean jartzea. Hori da, sensazio. Horlako imagina ikusieta norrez da poztuko gaur arratxian oiek bile. Oihartzunen, Gipuzkoan, harago egiteko asmoarekin jardun zuen beti Pago Artek. Sorkuntzaren hortzen mugan galtzeko deia egiten zuen, gandu lanbrotxu hartan bilatzen ikasteko. Pago Arte, izan daiteke zisne edo izan daiteke ate. Baina batez ere izango da euskal kulturaren ate. Gatibu batek soilik egin dezakeen eran amesten dut iragan egunetako bizitzarekin. Txerriki eta urdai azpikoarekin. Saltxitxo egunak haiek. Arroz esnezkoak, legatza saltxan. Andre Gaiari teniente batek horrein beste amodio. Nik ere izanuen makinat nahi gabe, ez da errez bizitzen lanik egin gabe. Euskal kulturako izen ezagunen topagune izan zen, eta zorionez lorratza laga zuen horietako askoren artean. Eta artista eta publikoaren artean sortzen da olako lotura
lotura sakon eta fin bat, eta lekua eta okasionia bere grazia maiten du. Nik uste dut, Oiartzunen Paguarte elkarte hau talde hau sortu zala, oso gauza politak egin zirela, bai irudizkoak, bai hortzezkoak, kontzertuak, poesia errezitazioak, bertsolari saio bereziak, musika kontzertuak, eta oso polita izan dela zera. Ibilbide hori eta egitasmo oso interesantia. Hori Paguartekoa, eta beretan, kanpoan norbaiti kontatu, eta ze indarra, horako gara eta oaindikan. Ni behintzat beti gordatuko dut Paguarte, Euskal Herrian urte batzuetan gertatu zen mirari txiki handi bat bezala. Paguarteko espiritua degularik lagun, Euskal kultura landu deza. Oroitzapen sakonak laga ditu Paguarteren jardunak, berehalakoan ahaztuko ez direnak. Bat aukeratu beharko banu, zaila dana. Aukeratuko nuke behar bada Zumeta Gernika margotzen ari zenean, eta bere errotara joan gineneko atxalde uratu gogoratzen ez da nortzu geunden argiako kazetari batzuk, Antxon gogoratzen dut. Hautan talde bat eta nizako atxalde hori behar badere lan asko gustatzen zitzaidalako, baina alako magia oroitzapen badaukat horren inguruan. Ikusle bezala ezin ahaztu Letek Rilkeren poemekin egin zuen errezitaldia. Detailak ez ditut gogon, baina nik uste dut Carlos Jimenez ere musikarekin izango zala behar bada. Eta ez dakit, zapatu arratsalde bat, bete-betea. Oraindik uste dut, hori naiz detailak esan dudan ez gogoratu, baina sentipena oraindik geratzen zait. Rilkek Errusiara egindako bi bidaietan izan zuen sorrera. Eta bere buruaren jabe neoiz ez izan. Eta begiak ertsi ezin dituena, jakinik ere agerguneen ugaritasun handiak bere baitan itxoiten duela gauaren. Badiala ekintza batzuk, benetan guk amesten genuena gauzatu zutenak. Ez dakit, burua datorkit, berso trama, komiki berso trama musikala, eta nun da, hor behintzat, bote pronton, usteet gauzatzen zela laboratorio gisako ekintza, ez da, gehien bat. Beste arte espresio batzukin gatoz gaur. Bertsua, trama bat, historia bat, marrazkia, eta musika. Lau elementu horiek elkarrekin jostia eta uztartzia izango da gaurko helburua. Ai ondo jotzen bazenekizuk, solfeoko 3-4 klasen truk. Ai bala, zu ere ez zaite izan petrala, maixuak esan dit badakidala. Diversioa. Benetan diversioa izan zen. Eta hor, konprobatu nuen, zenbateraino balio den, disiplina ezberdinetako artistak biltze horrek, ezta? Eta nola, zerbait berria sortzen den hori suma horren bidez. Eta asko goratzen ditut gure arteko bazkari bileraiek. Besteak, gauza asko pasa ziren da hundia, baina nahi dut azken finean laguntalde bat ginen, eta, bilera bazkari horiek oso mundialak ziren. Azozte eskubiak egin kontrolatuko zutela. Hor nik kontrolatu ezkarrak egin. Eskubiak, beste arraizta bat, 2, 3, ja! Ja, hauzu. Esperimentaziora bultzatzen ziren ikusleak artistekin batera.
Diziplinen arteko mugak gainditzea zen helburua, eta publiko eta artisten artekoak ere amiltzen joatea. Kare bako jaba! Kare bako jaba! Atarki jartzen! Kare bako jaba hau eman etxea! Kare bako jaba hau etxea! Kare bako jaba hau etxea! Artista plastikoen jarduna izan zen Pagoarteren zutoinetako bat. Hasi berriei abiatzeko bultzada eman zitzaien, eta ibilbideko luzeko artistei erakusleku kutxun bat. Bernardo Atxaga du gurekin, eta berak poesia egurra eta ezpala izenburupean halako hizketaldi bat eskainiko digu. Hitza izan zen Pagoarteren bihotza sarritan, era askotan, hitz errezitatua, hitz antzeztua, hitz kantatua. Erditu bezala egite ziren lurretik metro batera edo jartze zienean, eta poliki-poliki ezartzen zien gero belarraren gainean. Nire etxiaren babesetik, erorketa eztiari begira jarri nintzen, elurra hotsegin nuen nire. Ni nealdetik besteik ezin dut esan. Zer jotzen dut estilo? Nasketa bat, hori da. Guk egiten gendun, hartu Pantxo Atapello, eta Led Zeppelin, eta nasketa bat, bai. Gero Formula Quintaren ikutu batzuk, bai. Aurrelariaren mugimenduetan, fusión egiten du. Otortu gabe, fusión. Nere loaldia, balia dezakete. Horditzen ari da! Heldu da! Hemen dago! Gaizki duzu fandak marihuanaren kearekin. Seritatea nagusitzen denean, gure umorea babesteko. Sentitu nahitan horren ordez, nekaduraren umela. Musika izan zen, zalantza izpiri gabe, elkartearen hatsa. Musikaren aldaera askori egin zitzaien leku, maiz esperimentaziorako asmoz.
erten salatogia itxaropen eztia begien gauean. Maitasuna negu gorrian izaten den deurrian dutardan benean. Goiar eraztunez jantzia eskote oparia. Zer naiz nizu gabe, aitasun nerea, zer naiz nizu gabe. Eta kantuz betetako iluntze ugari lagazituen. Euskal Herri osoko kantarien topaleku. Geldirik dagoen erloju tristea, zer naiz nizu gabe, ikarata hotza. Ikusiko dun zorion bihotz, ihesi maite hautarazinez. Egin dezala kanpoan izotz, aidurunago amore minez. Aidurunago amore minez. Zuan errenituen, inoiz errepikatuko ez diren, irekinen erregina eginiko ametsa. Mugarri izan zen, Oiartzunen 1988ko ekainean, Oiartzungo kantu zaharrekin egindako emanaldia. Oiartzuar kantarien bategite aparta izan zen emanaldia. Kontzertu hartan oinarrituz, CD bat argitaratu zen. Arrakasta handia izan zuena. Iruditu zitzaidan monona, gaztainan morkotxa. Buenos días tengan ustedes, señora, ¿cómo lo pasa usted? Osasunakin gaztelaniaz jo no sabe. Maite zaitut maitigago, maite zaitut maitigago, txoriak bere mumiak baino. Kapitainak ere partitu, beren zaldiak harturik, nigar egiten zutelarik. Junkurunku, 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 junkurunku. Bertsopilotak beste erreferentzia ezinbestekoa izan ziren Pagoarteren historian. Pilotariak bertsolarien esanetara jarri zituen, eta bertsolariak pilotarien erritmora. Bertsopilota batekin abiatu zuen bidea Pagoartek, eta atzetik, ondorengo urteetan, beste 6 egin ziren. Ta baimena eskazak kantxara sortzeko. Gero goatzea lehiz, bertsopilota moda jarri zanen da. Baina, lehenengo ez ginen, nimen lehenengo osoko ez banaiz, ergoien. Ergoien ezen nibintza bai, ni eta besta zeintza ializan. Eta guk egiten genuen laguntzaileen papera, hau da, erderaz botillero esaten dena. Aiez nahola pelotarekin, orain atano joduzu. Oizko frontoietan da frontoi normaletan baino, bixiagoak irten direla bersopilotako festa hauek, alako frontoi berezirik. Horren beste arte. Eskubiko eskua pikatu egin zaio. Berotzen gabiltzeta ez dio importa. Ez dio importa. Horre guztiak ematen du bersotarako alako erraztasun bat ematen du. Bati badiot alako estima, alako maitasun bitxi berezia badiot, kilometroa, Gerrenteriko kilometroa zela eta egin genuen, Donostiko anuetan egin genuen berso pilota. Ez gerade etorri galtzeko asmotan,
Irabantzi gentzak ezin ezazu hortan, goñik bere burua saltzen du askotan, etzazu etxi eta jarraitu pelotan. Organoak askotan berriztu egiten dira, baina besterik gabe berriztu egiten dira, ez? Eta Oiartzungoa garai hortan berriztu egin zen, baina gure asmoa zen berrizketa horri etekina atatzea, hau da, bizitza ematea organo horri. Noski, Pagoarten ikusmiratik, bizitza garaikide bat, ez? Orduan, nolabait ere nahi izan du genuen organoaren inguruan sorkuntza sortu. Egia da, eliz espazio batentzat egindetan lehen lana dela hori bai. Gainera organoentzat ez musika asko idatzi honezkio eta hau da behar bada obra lehena ez. Oraingo honetan obra oso ona da, nik oso pozik prestatu dut, asko gozatu dut. 2001 urtean, gainerako ekintzak albora utzi eta Oiartzungo Donestebe Elizako Kabalekol organora begira jarri zen Pagoarte. Kontzertuak antolatu eta obra berrien estreinaldiak sustatu zituen. Propio instrumentu horretarako sortutako konposizioei leku eginez. Organoaren laguntzaz eta proba egin behar baldin bada, egingo dugu proba. Kilikagarria da. Esperimentaziorako eremu ere izan zen organo zarra. Bertsolariak eta organistak uztartu ziren saio batean, obra berriak estrainatu ziren beste askotan. Kristauok begiak luzatu lehen bailen, hemendik joango da 11 orden. Gupoztu gaitezke, nahi dugu nahi beste, naiz ez nuen uste, Jainkoaren argia ikus liteke. Pagoartek nik uste azken urte hauetan, ez dakit gure inguruan, izugarrizko sormena lortu duela. Nitxunditutak ditu nintzen benetan, urte bakoitzean ikusi eta ibata hau eta bestea eta txistua eta organoa hola bildura izketa. Gero bersolariak direla, gero baita ere txalaparta eta kanpaiak eta gero Xabier Leteen obrarekin egindakoa eta nik benetan zoria eukidot, ditxe bat eukidot, hoiek hemen aurkezten egon izana. Ni destakatuko nuke hemen honea etorri din artistan kalidadia. Nola jotzailin aldetik, nola konpositorin aldetik, eta gero gauza bat netzako oso garrantzitsua zen gauza multidisziplinar bat izatea. Eta berezia izan zen elizako espazioai eman zintzaion garrantzia. Eta nik ustut, hoi dena batuta gehatzen den sensazioa, ona dela. Ona, ondo ingen itun, guztua ditu ginen gaitare eta horrek asko lantzen du. Fede batekin amaitu zen prozesua. Bertan, organorako sortutako obra berri guztiak biltzen dira. Gorka Kuestak organo eta txisturako idatzitako Les Sommeil de l'Ange, Ramon Lazkanok Xabier Leteren poema batean oinarrituta konposatutako Otoitz baten gixan, Peio Zabaleteren Iragailaren liburua eta Loik Mailieren Jangoikoak Gabon. Baina
guztiz ezberdina, ezta? CD horretan, hori, album bat egiten da, ezta? Hemen izan ziren obra handienak, hortxe gelditzen dira, eta batez ere nik gehien estimatzen dudan sorkuntza lana Mailiek egindakoa hor gelditzen dela, zatik gure bestera ezin zan bildu. Pagoarte ulertu eta bizi eta gero nire formula hau geratu zaite, ezta? Elkarlanean oinarritutako esperimentua eta elkarlana bultzatu duena, hori disiplina ezberdinetako artisten arteko elkarlana bultzatu duena. Hori ausardi ikaragarriz eta irudimen are gehiagoz, eta gainera hori bertan erabat sustraituta, ondo errotuta. Thank you.